naiz urrizak bost falta egin. Gero jokoi politiena beak egitezuk, tanto bukatzeko garaian, bizaretak eta tejadak eta pelotiek gelditu, eta nahi jokoi behitu guztetak, baina urriza txapeldun handi batei zazpialdiz eta honai, bere jokoi konena dek Boterlaizaren defensa lana eta lana. Ikuskizun bezala, ez dek netzako etzetak iruditzen hona danik, baina efektiboa behantzago badek, eta horri behitu bertzeko final bati. Hortze duzu txapela buruan, azpigarrena buruan duela Javi Urriza, eta 18 urte betetzear, Osil bera, eta Urrizatxo baita galtzailea ere. Handikako bendabitzeko finala da, eta aurtegira begiratuta ezken dute jakingo, txapela bereziko espalditu, zenek irabazi duen, Osil ikusten baitugu, handika urrutia bera ere. Eta hor aurren horiek ikusten egetu, baina hemen atzen ikusten nahian jende bultzo haure, zekita ide txaloka, eta hau barru moitzitun gautzik zitek,